Kaixo lagunak, hemen kroketak egiten dituzte kaiman haragiarekin. Nun nago, Floridan, Orlandon, eta ez naiz etorri kaimanak hiltzeko. Zuetarak presarete, orduan goazen. Teknika martxan da, ikus ezazue nola hurbiltzen den krokodiloa. Beraiek ere gozea daukate. Natura, ze gauza polita. Polita, eta parke honetan krokodiloak milaka dira. Gatorland parkea Zahara da. Floridako fauna ezagutzeko plana kristona da. Txorriak, krokodiloak, hemengo landareak, ongi etorri Floridara. Nire Dodge autoa aparkatuta herrian zehar ibiltzen naiz. Konturatu naiz eliza guztiak herrigunean direla. Nahasketa hori interesgarria da. Dore handiak, elizak, kontzertuak kalean eta urtsintxak herrian galduak. But what it was she said, I couldn't say. Now that clearly didn't happen. I consulted my Egyptian grammar. On page 3333 was the hieroglyph for motorcycle hammer. I combined this with a leatherback shell, as I felt I was instructed. I Xeroxed it and posted it down by the bike opposite the Oriental Institute. Herri hau ezaguna da Disney World parkeagaitik. 1978an eraiki zuten. Eta gero parke gehiago egin zituzten ondoan. Orlando orain estatu batuetako opor hiriburu bihurtu da. Chiloé, it's okay. See, look, that's you. That's you. Gaur, atrakzio eguna. Disney? Ez nahi dut. Orlandok parkez gain beste gune batzuk baditu gozatzeko. Eta hoiek erakutsi nahi dizkizuet xiroetarok. Eta hasteko erritik kanpora joanen naiz. Floridako natura ikustera. Orlando, parke tematikoak! Ez nahi joanen. SeaWorld! Ere ez. What's your name? Jesse. My name is joking. I'm not joking. No puedo. Jesse? Hemen barkoak ibiltzen dira airearekin. Hegazkin bat bezala baina uraren gainean. Arabots handia egiten du. Horretarakotz kaskoak ditugu. Biziki komodo nirentzat, txapela ondo atxikitzen dute airearen aurka. Eta orain Meimir eta Txarrilekin kokodriloak bilatuko ditugu. Hala, nire itzulia bukatu dut. Esan didate hemendik hurbil badela kriston toki bat, Wallaby Ranch. Orduan, segituko dut transporte motorizatuekin, baina zelurat noa. Eta bai, listo nahi zerurat joateko delta egal batekin. Hegazkin txiki horrek eramanen hau zerurat, soka baten bidez.
Hala, nire aireko itzulia amaitzen da eta bizirik naiz. Saioak jarraitzen aldu. Orain, joan gaitezen Carlos Arroyorekin, Xiroen. Carlos Arroyo, Orlando Magiken jokalarria da eta gomentatu nau joatera taldearen prentsaurreko batera. Behar bada ezagutuko duzute, NBA-ko jokolari famatu hori. Euskadi egon zen, Gasteizen egon zen, hilabete pare bat. ¿Piensas que puedo ganarte o no? Al baloncesto. Tú a mí, no sé, ¿tú sabes jugar mucho? Bueno, he practicado. Yo empecé a jugar a los 5 años. Sí. Y soy bien orgulloso, no me gusta perder ni con un nene de 5 años. Vale. Azkenean, suertea izan dut. Balonen kutsa etxea da. Egun berean, ikasle batzuek litroak edaten dituzte hondartzan. Ze inguru gozoa lasai egoteko. Toko agit, ongi etorri. Kai baten puntan jartzen naiz, surferrak ikusteko. Kaiak Pierre deiten dituzte hemen. Kokovic ezaguna da munduan zehar bere surf kultura gaitik. Hemen sortu zen munduko surf txapeldun handiena Kelly Slater. Kelly Slater ez dut ikusiko. Baina beste surflari batzuekin hitz eginen dut. Gehiago dirudipenki bat, Kelly Slater baino. You fly high. You'll learn all the streets. Everyone will say just Geno's and they'll point you to it. Jim's is on South Street. Jim's Cheesesteak. Chill away, the world changes.